prakaldogoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noan inegunero. Euskaraz bazekien ire bisabueluak edu, baina ni rollo hontaz orain arte zero, goizero, goizero, aekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero, baina ez dut milagro handirik espero, goizero, goizero, aekan bezero, batzuetan ero. Esaten aldugu Nafarroan behintzat, ez, etortzen diren lagunak, oraindik ere etortzen direla motivazio pertsonalengatik, hizkuntza berezkoa dutelako eta ulertzen dutelako Nafarroan bizitzeko euskara behar dutela, bai egia da. Eta hain entzun ditugu ikasle batzuk, ez, batzuk, bueno, pues, lanean pentsatzen ari direla, uste dute lanerako beharrezkoa izango da euskara, eta hala uste dugu ere, lan egiteko eta euskaraz bizializateko euskara beharrezkoa dela esparru guztietan, baina hori bereziki nortasun kontua da, eta bueno, pues, aukera izan ez dutenak, ez, haien gazte aroan edo euskara saritzeko eskolan. Guk ez dugu hizkuntza soil bat irakasten, euskaraz bizitzen, euskara erabiltzen, saiatzen gara, hau da, guri ikaslei ematen dizkigun baliabideak bere alakoan jartzen ditugu praktikan, eskolaz kanpoko ekintza ugari antolatzen dugu, ez da egite, adibide bat jartzearen, iaz programa zabala sortu genuen, ez da, bizikleta konpotzeko tailerra, joga tailerra, hitzaldiak, mintzapoteoak, asteburuko barnetegiak, eta kaso zerrenda luzea izan liteke, baina honekin irudikatu nahi duguna zera da. Eskoletan ikasten duguna, bere alakoan praktikara eramaten dugula. Edo hori egiten saiatu egiten gara. Orduan horretarako programa zabala, hemen hor han izeneko programa bat, eta ostial praktikoak ditzen diogun beste programa bat. Beraz, ikasturte osoan zehar, alako aukerak eskintzen dizkiegu gure ikaslei, euskaraz egin alizateko, ez hori bakarrik, euskaltiko giroa nolabaiteko indartzeko, jendeen arteko harremanak estutzeko, horrek gure ustez albidetzen du, zera, konfidantza maila hartzea, beldurra galtzea, hanka sartzeari, hori gure patroietako bada, guri parra da, eta hori komunikarazten saiatzen gara, alegia, euskara perfektorik ez dago maila horietan, eta beti esaten euskari txarrena egiten ez dena da, eta hori dago mintzaguri ikaslekin landu nahi duguna. Euskara erabiltzen irakasten diegu, ez diegu hizkuntza bat ola berez ikasten, eta topatzen dituzten zeltasunak, esaten dira bai ordutegiak, bai matrikularen presioa, diru laguntzak oraindik ere eskasak direlako Nafarroan oroar, naiz eta udal batzuei esker beka jasotzen dituzten ikasle nahikotxok, baina hori zeek izaten aldira hor oztopo nagusienak, ez? Dirua eta doakotasunerako bide horretan oraindik ere instituzio nagusiek laguntzen ez dutela. Oraindik ari gara taldeak osatzen, oraindik ari da jendea izan ematen, ikasleak taldekatzeari gara, uste dugu, bueno, iaz bezain beste lagun ari direla euskalduntzen inkluso batzuk gehiago daudela Nafarroa osoan, era guztietako eskaintza egin dugu, maila guztiak eta gorte guztiak daude iazko alde gehienetan, autek askuntzan ere gorakada izan dugula uste dugu, jendearen ordutegiak eta bizi baldintzak direla eta jendeak bestelako aukerak hartu behar izan ditu eta horretan ari gara eta orain dikari gara matrikulazioa itxi nahian, inoiz egiten ez dugun matrikulazio hori, berez gure helburua Nafarroa Euskal Herria bere euskalduntzea delako, ez? Motibazio bila, euskara ez da ingelesa, baina ez dago gila, egun askotan pentsatzen dut hau dala inutila, nik ez daukat kulparik ez pana izabila, hau da hau makila, aditz klase pila, hitzak beste mila, animo mutila, esaten dute baina ez da hain fazila. Agu Lizarrakoak gara, eta orain momentu honetan, Iruñan ikasi ari gara, orduan Alde Zaharrako euskaltegira etorri gara. Eta bueno, ni euskararekin barnetegi batean, Zornotzan. Asko gustatzen zait euskara, osea, euskara asko gustatzen zaigatik delako. Bueno. Eta hori da, eta
uste dut futurora beharrezkoa da euskaraz, no? Nafarroan lan egin nahi dut, orduan bai, beharrezkoa da. Orain Iruña bizi naiz eta hezkuntzako irakasle gradua ikasten. Ni Santiago Etxilekoa naiz eta pospozik nago euskaraz ikasten. Nire maztea euskaraz hitz egiten, orduan nire motivazioa da euskaraz hitz egiten nire familiarekin, nire maztekin eta nire lagunekin. Basikoa, baina polita eta zaten da? Interesgarria. Lagunekin edo nire mutilakin euskaldunak dira haiek, no? Orduan, ni venga ba. Euskaraz hitz egiten mesedez behar dugu, no? Euskaraz hitz egiten gu kuadrillakoa gara, no? Eta bai, gure lagunak hitz egiten, no? Ikastola edo eskola publikoa joan dira eta haiek badakite eta lagundu bai.